Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan CNT sindikatuko Endika Labortekin hitz egingo dugu. Ondoren Union Tutera taldeko Beñat Josuerekin eta azkenik Improviso konpainiako Xabi Adartieda etorriko da gure platora. Dena den, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko efemerideak ikusiko ditugu. 1928ko abuztuaren 6ean Andy Warhol estatubatuar artista jaio zen. Gainera, gaurko egunez baina duela 20 urte 2001ean Jorge Amado brasildar idazlea hil zen. Eta bestalde, 2009ko abuztuaren 6ean Willie DeVille estatubatuar abeslari eta konpositorea hil zen. Eta 2009ean ere eta abuztuaren 6ean John Hughes estatubatuar zinema zuzendaria hil zen. Jarrai dezagun gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, Nafarroa 12 eta 15 urte bitarteko gaztei txertoa jartzen hasiko dela da. Guztira, 29.158. Horretaz gain, eslaba pentsioaren sutean egoilar bat hil eta beste 6 pertsona artatu behar izan dituztela azpimarratzen du azalak. Argazkian, Asier Martinezek hodeian jarraitzen duela nabarmentzen du. Olinpiar jokoekin jarraituz, eskaladan urrezko domina eskuratu duen kirolaria Berriobeitin entrenatzen dela jakinarazten du. Baita, Gurbindo brontzeagatik Egiptoren aurka borrokatuko dela ere. Gai aldatuz, historialariek Magdalenaren noriaren babesa bermatzen dutela aipatzen du gaurko Notiziasek. Eta Montero ministroak Nafarroako araubide fiskala finkatu duela ere azpimarratzen du. Bestalde, Barsak Messiren agurra ofiziala egin duela jasotzen du, arazo ekonomikoengatik. Eta bukatzeko, osasunaren sarreren banaketak, bazkideen artean kritikak eta zalantzak sortzen dituela aipatzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, Nafarroak asteburu honetan 12 eta 15 urte bitarteko 29.158 haur txertatuko dituela da. Argazkian, urrezko debutan nabarmentzen du eta Sandra Sánchezek eta Alberto Jiménezek karatean eta eskaladan garaipena lortu dutela jakinarazten du. Gainera, Asier Martinez historikoa goraipatzen du. Gai aldatuz, eslaba kaleko pentsio bateko sutean hildako bat izan dela jasotzen du gaurko azalonek. Eta azkenik, Bartzelonak Leo Messiren agurra iragarri duela aipatzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Titularrak dioenez, MásMóvilek Euskalteli amaiera emango dion EEPA kontsumatu du. Argazkiaren bidez, Asier Martinezentzat diploma, marka eta goraipamen guztiak izan direla nabarmentzen du. Horretaz gain, memorialaz dioena honakoa da. 1,75 milioi urtean, distortsionatuz eta blokeatuz amaitzeko. Eta azkenik, nerabeak eta gazteak kutsatze datuen hobekuntzaren protagonista direla jakinarazten du. Berriaren azalarekin bukatuko dugu. Frantziako Kontseilu Konstituzionalak osasun ziurtagiria ontzat eman duela da titularra. Argazkiaren bitartez, Victoria Eugenian egingo den dantza ikuskizunaren berri ematen du. Bestalde, MásMóvilek Euskaltelen akzioen 88% erosi dituela jakinarazten du azalonek. Gai aldatuz, Euskal Herrian gorroto delitutzat jo litezkeen erasoak areagotu egin direla azpimarratzen du. Gainera, Karrantzan, basolanean ari zela enbor batek jota langile bat hil dela jasotzen du. Azkenik, Tokion 2 albiste nabarmentzen ditu. Lehenak, Asier Martinez 110 metroko esiduneko finalean bere marka hobetuta 6. izan dela azpimarratzen du. Eta bigarrenak, piraguismoan Inigo Penak dominetatik urruti amaitu duela jakinarazten du, K2 1000 metroko finalean 6. sailkatuz. Kaixo, Endika, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Bueno, konta iguzu pixkatze zuek CNT sindikatutik, ez? Zuen oinarriak biltzen zituen dokumentua eguneratu duzue. Bai, eguneratu dugu, batez be, horrekoa 2007koa zalako, eta nahiko zarkituta geratu da. Batez ere, sindikatuan hainbat aldeketa egin ditugu, sail sindikalen aldeko apostu eginez, gure bide sindikalean gehiago sartuz eta sekonduz,
eta uste genuen genuela berriro dokumentu hori eguneratzea eta baita ere euskaratzea, lehengoa ez zegoelako euskaraz. Orduan, egin genuen izan zen zenbait aldaketa sartu, batez be gure eredu sindikala zein den azalduz, eta baita ere sindikatoren oinarriak zeintzun diren argi ustez. Hortik lotuta, hartzen badugu eredu sindikala, beti aipatu da hauteskunde sindikalen aurkan zegoela, baina errealitate da gure eredua dela beti kontragon beharrean, hori oso erraza da holan egotea, gure planteamendu da zer sindikalekin eredu eraikitzaile bat egitea, ezta? Apur bat kontraesan hori eredu sindikalen artean kontraesanak estimulatuz eta azaltzea zergatik operatu dugun eredu sindikal zehatz bat eta zintzu diren horren alde honak, ezta? Hori alde batetik eta beste batetik beti pentsatu da CNT sindikatu anarkista, ezta? Eta egon behar direnak direla anarkista. Hori ez da gia. CNT badoka funtzionamendu libertario bat, baina CNT egon diteke edozein langile. Beti errespetetzen badu, funtzionamendu libertario hori, ezta? Hori inarri hartuta, dokumentua berriro eguneratu dugu eta orain dela gutxi atera dugu ongo dagoela gure web horrian eskuragarri eta baita ere, lantokitara eramango duguna. Eta funtzionamendu libertario horrek zer esan nahi du zehazki? Hori oso erraza da. Oinarria asanblada dela, langileen asanblada, hor hartzen direla erabakiak eta dauden komiteak, daude komiteak, batzordeak eta guzti hori, haien planteamendua dela asanbladan hartzen diren akordioak praktikara eramatea, baina ez erabakiak hartzea. Hori izango litzateke planteamendua. Garrantzitsua da, ez dugu komite zentral edo komite nazional bat zeinek hartzen dituela erabakiak eta gero azken puntuan asanbladak erabakiko du. Funtzionamendu justiz kontrakoa da, behetik gorakoa. Eta hori da, gure eredu, esaten duguna libertario modun funtzionatzen dugula, hori da. Azken finean, gure planteamendu soziopolitikoa da komunismo libertaria esatzea, baina errealistak gara eta hori ez dugu 3 urtetan lortuko. Orduan, hori da gure azken helburua, baina bitartean egiten duguna da, erabiltzea funtzionamendu libertario hori, asanbladan oinarria, elkar laguntza aplikatuz, baita ere autonomia sustatuz, eta horrela, bide horretan, hori da, gure funtzionatzeko ezaugarririk nagusiena. Beti aipatzen da, karguetan egoteak, nahiz eta lana dan, ez dago ordainduta. Gure dugulako baita ere sindikatu zentzu horretan, ez profesionalizatea zentzu horretan, Profesionala ditugu, baina erabakiak hartzerako momentuan asanblada da nagusi. Orduan, hori bada elementu bat eta beste bat baita ere da, dauzenean batzordeetan eta edozein momentutan asanbladak pertsona horiek kendu ditzake kontrako erabakiak hartzen badute, eta baita ere epealdiak mugatu dira, 2 urtetara, gehienez 4 urtetara. Oda, postu horretan dagoen pertsona bat, gehienez 4 urte dago da, bultzatzen dugulako langile guztien eta parte hartzaile guztien parte hartzea sindikatuan. Hori izango litzateke, antolaketa partetik gure ezaugarria. Lehen aipatu duzunean ez pixkatzuen bide sindikala ez, markatu duzuela dokumentu honen bidez, gauza hauei buruz ari zinen? Hori, eta esaten dugu, hori izan dela gure errore bat beti izatea CNT, hauteskunde sindikalen auka, CNT tokiko batzorde nauka, eta hori izan gure planteamendu hori dela 15 urte. Ikusi dugu hori dela errore bat horrela planteatzea, eta egin duguna da, bueltan baten motea, hainbat kongresutan erabaki genuelako, eta zanez, gure eredu izango da eraikitzailea, zein sindikalean bitartez.
eta saltzen dugu zer dan sail sindikal bat, zelan funtzionatzen duen, eta zer egin dezakeen, eta zer lan egin dezakeen enpresetan, ezta? Hortik sakonduz, puntu eraikitzaile batetik. Eta zer gertatu da, ez, hau aldatzeko? Hor hartu beharko genuke, Zeneteren azken urtetako historia, 80ko hamarkadan eta 2000ko hamarkadan egon zen hausnarketa bat, beti planteamendua izan zela trantsiziotik tokiko batzordeen aurke egotea, esaten zelako delegazionismoa sustatzen duela, zela parlamentarismoa enpresetara eramatea, eta azkenean baitere desmobilizazioa ekartzen zuela langileengan, hori egia izan dela eta demostratu da, baina aldi berean ikusten genuen behar genuela baita ere enpresetan egotea eredu horretatik kanpo. Orduan badago beste aukera bat, historikoki hor egon dela, guk ez genuela zaindu egin behar genuen moduan, zela sail sindikalen moduan, sail sindikal bat da, zer da? Da, afiliazio talde bat, enpresa batean, zeinek esaten duen, gu gara Zenetiko sail sindikala enpresanetan, eta hasiko gara lan sindikala egiten enpresan. Noski, hor, emogon zen aldeketa bat, lehen hau zen, badago delegatu sindikala eta listo, baina realitatek erakusten du, langile batek ezin duela enpresaren aurka egin. Ezin duela gauza pilo bat egin. Planteamendu izan zen, sail sindikala egingo du, baina izango da lan kolektibo bat. Sail sindikala egon behar da, hainbat pertsona eta osatuta, eta hainbat pertsona horiek izan behar dute, zenbait erantzunkizun, ezta? Eta hor, hausnarketa horretan, 2010 aukeratu zen jaz, edo zehaztu zen, zein zen sail sindikalen eredua, eta hortikan hasi gara garatzen. Eta hor ikusten da nola Espainiar estatuan egon dala gatazka sindikalen partetik Zeneteren askunde nahiko handia. Atzen dugu Valentzia, Galizia, baitere Madridiko zenbait partetan, eta gure Euskal Herri txiki honetan, zenbait lekutan, antolatu danean, zozeratera da, eta poliki aurrera egin dugu. Batez be, eredu hori horretan sakondu dugulako. Eta horretik uste genuen garrantzitsu zela azaltzea zein zen eredua, normalean langileak ez dakigu ze eredu sindikala, hor dauze sindikatuak eta listo. Eskatzen du pedagogia pizka bat gehiago, baina pedagogia horretan sakontzeko eginda dago dokumentua. Dena egonen zen ez, jendea agian ez duena ongi ulertuko zuek bidea hau hartzea? Hala, ados zineten guztiek hau zela egin behar zena. Bakatu? Agian egonen zela ez, jendea ez zuena ulertuko zuek bidea hau hartzea, ez? Azkenean bideo hartzea, parte batetik handa bide ideologiko bat, hori zehaztu behar dugu. Ulertzen badugu autonomia eta langileen parte hartzea zuzena izan behar dela eta demokrazia zuzena izan behar dela, azkenean enpresa komiteen eredua ez dute horretan asko laguntzen, kasu egongo dira, baina ez dute laguntzen, baina guk planteatzen duguna da, batez bide praktiko batetik, esatea, badago enpresa komite eta holako eredu bat, baina horrek baditu hainbat arazo eta gure ereduak ez ditu arazo horien. Hau da, nahiz eta 5 langileko edo 10 langileko enpresa batean egon, zuzenean batzen badira 3-4 langile, has daiteke 0 momentutik sindikalismo egiten eta hien eskubideak babesten eta baita ere hobekuntzak lortzen. 0 momentutik. Hori da eredu honen gakoa. Ez dela prozesu bat eman behar eta zuzenean. Noski, pausuak zehazki egon behar dira eta beti izaten duguna. Berduguna da langile talde bat. Hau da, pertsona bat individualki ezin dugu lan handia egin zentzurretan. Baina, badela posible, enpresa oso txikietan, ETT-etan eta olakoetan, horrela jartutea. Eta Zeneteko kide egiteko edo zer egin behar da? Hori izango litzateke, zure lurraldean dagoen Zeneterekin kontaktatzea, eta listo, eta afiliatzea. Gero, izango da, prestakuntza bat jasotzea, noski, minimo batzu jakitea,
Eta hortikan, hastea lan sindikala egiten, sindikatuaren asesoramenduarekin. Oso erraza da. Eta esan duzu geroz eta jende gehiago zaretela? Azken urteetako joera nolakoa da? Bai, azken 10 urtetako joera hartzen badugu, estatu mailan handitu da batez be zenbait lekutan sindikalismoa gero eta gehiago egiten dan, eta hor Valentzia eta Galizia dira bi leku nagusiena horretan. Gero Zaragozan, Aragoin baita ere, eta hori gure Euskal Herri txiki honetan egin dugun lana da gure zeuden sail sindikalak ondo prestatzea eta epe luzeko lan bat egitea hiekin. Batez be, ereak konkurtso de acreedores eta lokoetan aurre egiteko. Eta erasoak jasotzen ari dugun garai hauetan, hauetarako prestakuntza bultzatzea haien eskubideak eta guztienez lanpostuak babesteko. Horretan zatatu gara Euskal Herrian, batez be prestakuntza arloan. Azkenan hori prestakuntza da gakoa erasoak hobeto jasotzeko eta erantzuna hobeto izateko. Adibidez, hemen Euskal Herrian zein enpresa motatan edo zein sektoretan zabiltzate gehien? Gehien bat, ostalaritzan eta hoteletan, bai, Euskal Herriko mendebaldean, hartzen dugu Bizkaia aldean, gero banaketa enpresetan, bai, hori postak eta holako, pribatua diranak horretan, gero metal arloan gehien bat tailer txikietan, normalen ez daude sindikaturik edo agian dago delegaturen bat, baina oso txikia direlako, eta gero baita ere merkataritzan hori dendetan. Hor, normalen enpresa txikiak dira, eta hor zaila da delegatu unitario bat lortzea beste eredukoa, orduan guk ez dugun ezen bat muga, hor ez dugu arazorik horretan jarduteko. Eta gero Nafarroan, badago gatazka bat, igerilukoekin, hori, luze izango da ziurrenik gatazka topatu diren enpresaria dela eta. Baina, holako normalen enpresa txiki eta ertainetan. Eta zuen asmoa zein izango litzateke pixkat zabaltzea gehiago agian ere enpresa handiagotara iristea? Bai. Horretan gure planteamendua da gauden enpresa txikietan sektorean zabaltzea, poliki, nola, adibideren, ereduren bitartea, ikusten badute leku batean, enpresa txiki batean funtzionatzen dugula eta ez direla hainbat neurri hartzen, enpresa langileen aurkako neurriak, inguruneko langileak ikustea ostea. Hau funtzionatzen du, hemen zenete dau, proba dezagun eredu hau, ezta? Hori izango litzateke gure estrategia. Azkenean guk ez dugu boturik eskatzen. Guk ez dugu, ez gara joko horretan sartzen, gure indarra afiliazioa da. Gero eta afiliazio gehiago enpresa batean edo sotere batean, gero indarra gehiago izango du sindikatuak. Orduan, horretik planteamendu da ereduaren bitartez, indek ikusi dezala eredua, funtzionatzen duela, eta horren ondorioz, beste lekuetara eramatea. Eta zenan ez, eredua esan duzun bezala parte hartzailea eta horrela asambleen bidez. Bai, beti errepikatzen dut langile bat babestuta egoteko sindikalismo egin behar duela. Horrek lehenen hasieran emoten du kriston beldurra esan ez. Hemen mugitu beharko naz nire burua babesteko? Bai, hori da planteamendua. Eta horrela lortzen dugu, normalen enpresetan badago langile batzuek ez dutela mugitu nahi. Oso errespetagarria da. Baina ere bat atzuten denean edo kaleratze batzuk, normalean enpresa norakin nortzuk kaleratu eta nortzuk ez. Eta sindikalismoa egin behar dozu, zaila da zu kaleratzea. Bale. Dena ez zuen oinarria edo beti egon da esan dugun bezala ez, anarkismoan, eta hori beti mantenduko duzue. Bai, hori gure helburua komunismo libertario da. Baina zentzu horretan errealista gara, lehen aipatu dudan moduan.
komunismo libertarioa ez dago, ez da emongo 5 urte barru, independentz ez da emongo 5 urte barruz. Osea, apur bat planteamendua soziopolitikoa mantentzen da, ezta? Batez zentratzen da pertsonen autonomian, herrien autonomian eta bakoitzak, kolektiboki eta individualki izan behar dela bere bizitzaren jabe. Hori da planteamendua. Eta azkenan anarkismoak hori izaten du. Hau da, nik hartu beharko dodaz nire erabakien inguruan, hor aukeratzeko eta erabakeratzeko askatasun izan behar dut, baita ere herri moduan eta baita ere eskualde moduan. Hori da apurate funtzionamenduaren oinarria. Eta etorkizunera begira, pixkat, ze asmo dituzue edo zeintzuk izango dira, ezakit planteatu duzu zeintzuk izango diren hurrengo pausoak edo zen norabide jarraituko duzue? Datorren urtean izango dugu kongresu bat, eta hor ziurrenik Katalunian izango dela, bai? Eta kongresu horretan definituko dugu gure bidea zein izango den, 5 planifikazioa 5 urte pasatuzten, ezta? Orduan, ikusita azken 2 kongresuak zeinen eraiki genuen bide sindikalan gehiago sartzea, eta apurat hartzen genuen prekarioak eta gertatzen ari den, lanaren prekarizazioa ikusita, ziurrenik horretan sakontzeko eta langiletzako tresna eraginkor batean bilakatzeko erabakiak hartuko ditugula. Ikusiko dugu, baina azkenean zenete tresna bat da. Eta horrela langileak horrela lortu behar dugu. Tresna bat da eta funtzionatzen du eta erabili behar da. Horretara zuzenduta egongo da ziurrenik kongresua. Eta beste sindikatuek baina hobeto funtzionatzen du? Bueno, ez esango duzu. Depende. Horretan, zenbat hartzen badugu sektoreak eta enpreseka, zenbat kasutan beste sindikatuek hobeto funtzionatzen dute, eta beste batzutan geuk. Ez dugu pentsatzen guk la hostia garela eta bestea baino hobeagoak. Azkenean sindikatua pertsonez osatuta dago. Eta pertsonen lana erakusten du, ondo eginda dagoen ala ez. Normalean, gure ereduak jendea mugiarazten du, lanpostuetan eta lantokitan mugiarazten du, eta ondo funtzionatzen dute orokorrean. Noski pertsonak dira eta zenbaitetan erabaki txarrak hartzen dituzte. Baina hori ez da eredua bizik eta pertsona garelako. Eta uste duzu geroz eta jende gehiago batuko zaizuela? Orain bizi dugunez, egoera honetan lan munduari dagokionez. Espero dut, nik itxeropena dut. Sindikalismoa mota hau, lehen aipatu dut behar duguna da eraginkorra izateko afiliazioa. Orduan, gaiz lan egiten afiliazio hori handitzeko, bai? Afiliazio aktiboa. Hori da bilatzen duguna. Orduan, nik uste dut badakogula tarte bat hor azteko eta borroko gehiago egiteko. Nik horretaz, holan izango da pentsatzen dut. Gauza da, zein puntura arte, ikusiko da, baita ere bakagu krisi ekonomikoaren beste krisi ekonomikoa dakagu hemen, ez dakigu zenbat irango duen, datorren 10 urteak lan munduan oso komplikatuak izango dira, depende ze erabakiak eta ze bide hartzen dugun, posible izango da hastea, ala ez. Baina, bueno, TNT sindikatu oso txikerra, oso txikia garenez, hastea zentzu horretan erraza da. Bueno, dena denez, hori badirudi momentu nolabait erabakigarriak edo datuzela, ez? Eta ikusiko dugu, ez? Zer gertatzen den, eta nondiko bazen. Hor dago, lan erreforma, suposatzen da, lan erreforma edo, zer gertatuko dan, lan erreforma horrekin, hori estatuan, eta, eta baita ere ekonomia nola doan, bai. Bueno, eta dokumentu hau ez, zuen web horrian aurki dezakegu zuen oinarri eguneratu guztiekin, ez?
Bai, Eta orduan imaginatzen dut ez, kuriositatea duen edonork, hor kontsultatu dezakela guztia, eta baita zuekin harremanetan jarri, ez? gomendio da, kontsultatzen, nahiz eta CNT ezagutu, nahiz eta CNT-ren iruditxarri izan, irakurri. Eta gero, irakurtzen dauzenean, pentsatuko duzu zer egitea. Bagian irudi txarroi aldatuko da. Ea, ba. Bazakitez ja, bukatzeko, zerbait gelditu izan den, esan gabe, ala bestela, ze mezurekin, ez, bukatuko zenuken, edo zer azpimarratuko zenuken. Mesua da, lanean antolatu. Eta lan antolatu. Osea, CNT-rekin ez bada, baina langile antolakuntza beharrezkoa da. Guk hor gaude. Guk gure burua eskintzen dugu langilei. Baina gutxienez argi izan antolatu behar dugula gure burua. Vale, primeran. Mila esker orduan, indika gurekin hitz egiteagatik, eta hitz egingo dugu aurrerago ere, eskerrik asko. Bale, agur. Gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak ikusten jarraituko dugu. Gaur, hodeiak nagusi tenperatura jaitsi egingo da. Kantauri isurialdean zerua hodeitsu egongo da eta egunaren lehen partean noizbehinka euria egingo du. Arratsaldean atertu egingo du eta ostarte batzuk zabalduko dira. Hegoaldean eguna hodei ugarirekin hasiko dugu, baina arratsaldean urdingunean gailenduko dira. Haizeak iparraldetik edo ipar-mendebaldetik joko du eta tenperatura maksimoak nahikoa edo nabarmen jaitsiko dira. Bihar larunbatean eguraldiak berdintsu jarraituko du. Ipar partean hodeiak gailenduko dira, batez ere goizean eta noizbehinka euria egingo du. Hegoaldean aldiz, egunak aurrera egin ahala urdingune gero eta zabalagoak agertuko dira. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta tenperatura jaitsiko da barnealdean. Maksimoak 21 eta 25 gradu artekoak izango dira. Azkenik, igandean ere goibel egongo da iparraldean. Hegoaldean zerua garbiago egongo da, batez ere eguerditik aurrera. Hodei ugari goizean kantauri isurialdean eta zirimiria egin dezake. Arratsaldean ostarteak agertuko dira. Hegoaldean hodei batzuk agertuko dira goizean eta arratsaldean eguzkitsu geratuko da. Mendebaldeko haizea ibiliko da hasieran. Arratsaldean iparraldetik finkatuko da eta tenperaturan ez da aldaketarik izango. Kaixo, Beñat, zer moduz? Hau kaixo. Zer moduz zabiltza? Ondo, hemen, etxean. Gaurkoan hitz egingo dugu pixkatez, sortu duzuen kirol taldearen inguruan, Union Tutera izanekoa. Nola sortu zen ideia? Duela 2 urte bildu ginen 3-4 lagun, hasi ginen hor hizketan, nolabait, ez genuela maite edo gustoko genuen talde bat Tuteran, eta hortaz aparte, nolabait talde horiek gustoko ez izatea ez zela bakarrik futbol kontua, baizik eta kirolaren eremuan nabaritzen genuela gabezi bat Tuteran. Eta hor hasi ginen pixka bat botatzen, harrikadak botatzen, eta hasi ginen, basikamente, idazten zer egin nahi genuen. Eta gutxinaka, pandemia erabili genuen pixka bat forma ematen hasteko, eta pandemiatik atera ginenean, kaina sartu genion eta gaur arte. Orduan, zergatik ez zenituzten gustoko, ez? Beste existitzen ziren beste talde horiek. Bai, guk nabaritzen genuen, aparte, Tuteran denak dira Osasunekoak, edo Azeridekoak, edo Real Madrid, edo horrelakoak, baina Tuterako talde bat ez da ez ditugula gustoko, baizik eta nahi genuela gure talde propio bat, pixka bat errepresentatuta sentitzen ginen talde bat, eta erabili nahi genuen kirola nolabait da proiektuaren funtsa arlo sozialean aldaketa bat laguntzeko, badakigu kiroletik ez datorrela
mundua bueltari emateko aukera, baina bueno, kiroletik ere balore ezberdin batzuetan ulertzen dugulako kirolak ere irakasten duela eta bueno, klasetatik kanpo ere ikasten dela, nahi genuen erabili nolabait zentzu horretan kirola. Eta bueno, hor ikusten genuen gabezi bat futbolean zehatzean eta nonbaitetik hastearren eta ikusten genuelako inkluso errezena hasteko jende asko dabililako futbolean beti, hor sartu ginen eta hori da asmoa joatea pixka bat hortik hasten. Eta esan duzu, bueno, pandemia garaian eta joan zinetela ez pixkat egituratzen eta zuen ideiak idazten, elkartzen eta, bueno, ze ideia ziren, ez? Hori bereziki. Bai, ideia hasieratik izan da sortzea kirol talde bat. Momentu honetan daukaguna da futbol talde bat eta futbol salako beste talde bat, neskena eta mutilena. Eta botatzen dituen ideiak ziren gehiago, bueno, pues a ver nola funtzionatuko genuen, a ver nola lortuko genuen benetan esaten dugune balore horiek sozializatzeko eta jendeak proiektu honetan ikasteko, a ver hori zertan datza. Ateratzen ziren idea batzuk, pues klaseak ematearenak, kirol klaseak, ezakin nola egiten diren, predeportibos edo horrelakoak, ikastetxe ezberdinetan, union tutelak antolatuta, ematen duen izkion bueltak inkluso izenari abertzen izan zitekeen, nola hitzaldiak edo txapelketa antiarrazistak edo antifasistak antolatzeko aukera hori, komertzioekin nola egin ahal genuen bertako komertzioak laguntzeko, inkluso diruan handik atera genuen, ze kriston dirutza da, kirol talde bat osatzea. Eta guzti horri, 17.000 ez, dokumentuak idazten eta gure artean hitz egiten, hor hasi izten pixka forma ematen, egia da, atera ginela pandemiatik proiektua oso garatu bat, basikamente. Baginduen ideia, baina oso solteak, behar genituen elkartu. Eta orduan pandemiatik atera ginenean eta ja elkartzea posible zenean, ja sortu genuen, edo egin genuen lehenengo bida bat parke batean hor COVID-aren gatik, 12 pertsona bildu ziren, jende berria, eta hor bai hasi ginela makinatzen pixka bat eta ideia bat guztion artean osatzen. Eta hortik hasi ginen, parke horretako bilera, 2 orduko bilera horretan hitz egiten eta gure artean motibatzen, pixka bat hortik. Eta, gaur egun zenbat pertsonak osatzen duzu, esan duzu bi talde dituzuela, ez? Baina, gutxi gora bera zenbat pertsona zarete. Bai, jokalariak mutilen futbol taldean dira 23, nesken futbol sala taldean dira 15. Eta hortaz aparte, ditugu nolabait bazkideak edo komunitate bat osatuta 50, inkluso pertsona osatuta. Orduan, esango nuke, 50 pertsona inguru egongo garela. Atera genituen 100 kamiseta duteran saltzeko bakarrik, guztiak 120, guztiak saldu genituen lehenengo asteetan. Eta orain bazkidetza kanpaina hasiko dugu uztaila erdian, crowdfunding kanpaina bukatzen denean, eta horrek ikusiko dugu benetan zenbat garen, baina WhatsApp taldeetan, komisioetan, eta bar, 50 pertsona inguru egongo gara. Orduan, tuteran nolabait somatzen zen, nolako zerbaiten beharra, eta jendea esperoan bezala zegoen? Badirudi baietz. Nik uste nuen zailena izan behar zela jokalariak lortzea, eta egia da zaila izan dela, baina espero genuena, baina askoz errezago sortu zaigu zela. Nira, ez da filtro batzuk pasa ditugula, baina nolabaiteko ezin zara sartu futbol talde batean balore batzuk transmititu nahi dituenak beste balore batzuk, kontrajarriak diren beste balore batzuekin, ez dugu inolako azterketa psikoteknikorik egin. Baina, nolabait izan gara pixkat zentzu horretan ez esklusiboak, baina saiatu gara edonor ez sartzen. Eta, mota askotako jendea dago, eta egia da, bastante peina dagoela. Orduan,
Ez dakit falta bat zegoen edo ez, baina jendea badagoela fijo. Eta gero, asmoa duzue talde gehiago egiteko? Bai. Horiz izan zen, irailetik aurrera egian, ala... Bueno, ez dakit ze asmo dituzue. Irailetik aurrera ja ez dituzte. Osea, gure asmoa zen hasiera batetik, honek dakarren lana da, increíble, baditu 1000 kontu egiteko. Orduan, hasi ginen futbol talde batekin, nahi genituen bai neskena eta bai mutilena alberen aurkeztu, neskena erori zen, ez genuelako. Azkenean lortu dugu futbol salan ateratzea talde bat, kopuru aldetik gutxiago behar direla. Eta asmoa da beste kirol batzuetara salto egitea, inkluso eskola batzuk izatea, zen momentuz dira guztiak senior kategorian jokatuko dutenak. Eta asmoa da beste kirol batzuetara, beste kategoria batzuetara, eskolak sortzea, osea, kirol talde bat ahalik eta handiena, baina argi dugu joan behar garela, pausoz pauso, asmoa inkluso aurten da, bi talde hauek ondo funtzionatzea eta eremu sozialean joango gara alduguna egiten eta guazen behintzat proiektua sendotzera eta finkotzera eta ez erortzea urtarrilean futbol taldea ez dugulako ez dirurik, ez dagoelako jendea lan egiteko prest, o lo que sea, pixkanaka, baina ambizioz jokatzen. Bai, orduan momentu zagu mantenduko duzue. Eta, bueno, zeintzuk dira zuen balore horiek, ez? Bereizten zaituzten balore horiek? Bai, berez dira edonork atxikitu aldituena. Inkluso beste talde batzuk esaten dute badituztela. Ezberdintasuna da praktika. Guk momentuz ez dugu ezer erakutsi, Osea, ez dut esango gu garela hemen vanguardia zentzu horretan. Baina bai badugula ambizio hori egiteko. Eta, dira berdintasuna, nola ez, eta badakigu beste kirol batzuetan, non neskak eta mutilak gauden, mutilen taldeari ematen zaizkiela privilegio edo trataera ezberdin batzuk, gu sartuko gara edo ingo dugu guztia hori saihesteko eta biak berdin tratatzeko. Berdintasuna ere arrazaren aldetik hor dutela badaude kultura oso ezberdinak eta gure asmoa zen arraza ezberdinak elkartzea futbol talde batean, zaila da, tutera ez bakarrik arraza konfetu batzuk, baizik tutera da oso getizatuta dagoen hiri bat zentzu horretan. Eta orduan salto hori Union Tutera irudikatzen honen zubilanak egiteko kultura ezberdinen artean. Hori, Union Tutera badugu, baina zubia eraikitzen ari gara oraindik. Orduan, lortzen dugun beste arrazetako eta kultura ezberdinetako jendea erakartzea. Gero berdintasuna ere hizkuntzari dagokionez, gure baloreetako edo printzipioetako bat da euskara bultzatu nahi dugula, euskotu nahi dugula, normalizatu nahi dugula, uste dugula eskubide berdintasun bat behar duela herriberak orokorrean, euskararekiko, eta hori da pixka bat asmoa, berdintasunetik guztiari heltzea. Gero badaude beste azpi balore batzuk, baina orokorrean hori izango da, Union Tutera pixka. Orduan horretan zabitzate ez, guztia eraikitzen, antolatzen... Bai, gero aparte, sortu dugu Union Tutera, baina sortuta daude beste txinibito batzuk. Badago neska gazte talde bat, badago gazte asamblea bat, badaude beste txinibito batzuk, oso zarrazakeria antolatuta. Orduan gure asmoa da, sortu dugun tresna hau, sortu dugun bozgorailu hau futboletik beste eragile sozial batzuekin ere konpartitzea eta ikustea elkarlanean zer egin dezakegun. Hor, AEK-arekin adibidez ere euskarain arloan, AEK daramagu kamisetan edo zergatik. Asmoa da, euskara klaseak eskaintzea doain beste kirolariei, eta AEK-arekin ere elkarlanean egun batzuk antolatzea inkluso, agerraldirekin berdin. Orduan ez da bakarrik Union Tutera zer egiten duen berarentzako edo bere atmosferan, bezik eta beste eragile sozialekin ere zer egin dezake.
Eta gero, bueno, ere lehiatuko zarete, ez? Imaginatzen dut azkenean kirolarloan. Bai, noski. Hemen, esan dizut lehen, badago jendea mota askotakoa eta badago batzuk kirola nahi dutenak eta golak sartu edo gelditu. Eta gaude beste batzuk, bueno, jokalariak ez garenak batez ere eta jokalariak inkluso ere baditugula beste asmo batzuk. Eta hemen elkarlotzen dira biak. Guk ikasi nahi dugu kirolean eta inkluso uste dugu kirola gutxean, kirola egitea eta ez izatea aisialdi mota ezberdin bat, osasuntsuagoa buruarentzat eta gorputzarentzat badela tresna bat bazteriarentzat. Eta aldi berean kirola eremu sozialetik edo ezkerreko ikuspegi batetik badaukala balore ezberdinetan ezitzeko aukera ematen duela behintzat. Eta hemen gurutzatzen dira edo elkartzen dira biak. Kirola egin nahi duen jendea eta beste gauza batzuk nahi ditugunak. Orduan, nola ez, joango gara, edo helburua behintzat da igotzea lehenengo mailetik hasi bat garelako. Eta hurrengo mailara santo egitea. Inkluso horrek tresnari emango zion balore handiago bat, taldeari, proiektua handituko zuen, orduan, zentzu horretan, goazen hartzen. Vale, eta orduan, bueno, orain, aipatu duzu, egingo duzuela ere ez, bazkide kanpaina bat, eta pixkat nolabait laguntzak jasotze prozesu horretan zabiltzatela. Ez dakit, norbaitek nolabait lagundu nahiko balu, alagian, bueno, besterik gabe, interesa sortu zaio zuen proiektu honen inguruan, non jakin dezake gehiago? Bai, momentu honetan laguntzaile nagusiena da agerraldi, gabe ezingo genuke proiektua aurrera atera. Abiatu dugu ala ere, ze dirutza bat da, behar duena kiroltalde batek crowdfunding kanpaina bat itxulapikoa.eusen, 8 egunetan edo dependenez argitaratzen den hau aterako dena, bukatuko dena. Eta behin crowdfunding kanpaina bukatuta, gehiago herriberari begiratuta, baina, bueno, honor ere bazkideko daiteke, bazkidetza kanpaina hasiko dugu. Eta orduan hor, sare sozialetatik, edo ezagutzen baldin baduzu edo nor union tutelatik gertu izan daitekeena, hortik ere sartu altzara eta lagundu dezakezu. Vale, eta, bueno, zein da duzuen helburua, ez, itxulapikoan adibidez? Bai, bueno, minimoa jarri dugu 4.000 eurotan, maksimoa 6.000 eurotan. Hor, bueno, batez ere orain badugula ja benetan nesken talde bat ere, beharrezkoa da diru gehiago, zera fitxa berriak, zelai berri bat, dena biderbi, genuena dena biderbi. Eta 4.000 euro horiek behar ditugu, bai edo bai, imagino dugu garela. Baina, bueno, 6.000 baietz da hashtag, orduan lortzen dugun. Eta hortik lortu daitekena, 15 euro sartuta dela aukeretako bat zerrez, 35 da nikia, eta 50 eurorengatik da union tutelako kamiseta. Vale, primeran. Bueno, orduan ez, norbaitek lagundu nahi badu, badaki nola. Bai, hor. Bale, ez dakitez, ja agian amaitzeko, edo ea zerbait gelditu izan den aipatu gabe, esan gabe, ala bestela ez, ze mezurekin bukatzea gustatuko litzaizuken. Bueno, nik uste dena esan dudala. Batez ere, gure asmoa dela tutera hobe bat sortzen laguntzea. Eta ikusi dugula tresna bezala hori egikaritzeko kirola. Eta, bueno, edonor laguntzeko prest baldin badago, badakin hondik, eta animatu dugu jendea itxulapikoan parte hartzera. Mila esker, behinat gurekin hitz egiteagatik, eta espero dezagun helburu guztiak lortzea pixkanaka zuriozun bezala. Pixkanaka bai. Eta, bueno, hitz egingo dugu aurrerago beste batean, ea nola doan kontua. Perfecto, mila esker. Eskerrik asko eta beste bat arte.
Iruñako albisteekin jarraituko dugu. Iruñeko udalak antolatutako Miluze euskarazko programa berria Ziudadelan izanen da berriz ere abuztuan 3 eta 11 urte bitarteko aurrei eta haien familiei zuzendutako proposamen bikoitzarekin. Alde batetik, Arma aretoaren ondoko lorategietan jarraipena emanen zaie familiendako lantegiei, zeinak 3 eta 6 urte bitarteko aurrendako pentsatuta dauden, heldu batek lagunduta. Bestalde, Arma aretoan beste jarduera bat antolatu da hilabete honetarako, Aliziaren burutazio miresgarriak izenekoa. Jolas kooperatiboa oinarri duten saioetan 7 eta 11 urte bitarteko gazteek parte hartzen ahalko dute. Miluze programaren abuztuko saioak hilaren 10, 11, 12, 17, 18 eta 20ean eginen dira, goizez 11-etatik 12:30 arte. Dagoeneko zabalik dago epea izena emateko, telefonoz deituta. Saio bakoitza 3 euroko prezioa du eta leku kopurua mugatua da. Eta bestalde, gai aldatuz, Iruñeko udalak asteburu honetan berriz ere hiriko establezimenduen merkataritza jarduera sustatuko du. Erakusleihoetako produktuak ostiralean eta larunbat goizean ere kalera ateratzea ahalbidetuz. Generoa atean jarrita erosketa seguruen alde egiten da, saltokien barruan bezero pilaketak gutxitzeko eta kale biziagoen alde egiteko. Iruñeko merkatariak plazara ekimenean, Iruñeko udalak baimenak eman dizkie negozioi saltokien barruan saltzen dituzten salgaiak kalean erakusteko, arreta deitzeko modu gisa eta haien eskaintza hobe ikustarazteko. Merkatarien elkarteekin batera antolatutako ekimena joan den maiatzean jarri zen martxan eta hilean behingo asteburu batez izanen da urrira arte. Xedea tokiko merkataritza laguntzea da, pandemia eragiten ari den ondorio ekonomikoengatik zailak diren uneotan. Orain, Improviso konpainiatik Xabi Artieda etorri da gure platora. Kaixo, Xabi. Kaixo. Ze moduz? Ondo, oso ondo. Bueno, esan bezala, Improviso konpainiatik zatoz, ezta? Hori da. Eta, bueno, Improviso konpainian edo zer egiten duzu eta nortzuk osatzen duzu, Bai. Bueno, Improviso taldea antzerki talde bat da, baina berezitasun bat dauka egiten duguna. Improvisaketaren bidez ateratzen dugu aurrera, ez? Guk pauta batzuk markatzen ditugu eta bueno, pauta horiekin jolasten hasten gara eta improvisaketa bidez ateratzen dugu jolasa edo komedia edo drama edo ateratzen dena. Orduan saio guztiak desberdinak dira? Hori da. Horrengatik jendeak errepikatu egiten du. Ah, bale. Eta berze ateratzen den oraingoan. Eta pauta horiek edo nola markatzen dituzu edo zeren arabera nola? Bueno, lehenik eta behin egin genuena izan zen denon artean batuz, hori azkenean ezagutzen gara, gure artean lan egin dugu eta hori dena, eta gure baitan zegoen hori improvisaketa egiteko, ez? Improvisaketa egin nahi genuen. Eta Carlosekin batu ginen, Carlos da pixkate aurrera eraman duena proiektua. Eta entrenatzen hasi ginen, ze berak badaki nola den teknika, nola den dena, eta gu pixkat ikasten hasi ginen berarekin, ez? Hori, asko entzun behar da, norbait proposatzen duenean, kasu egin behar zaio ea zer proposatzen duen, nola nik berak proposatzen duena eutsi dezakedan edo lagundu dezakedan berak gorago igotzeko improvisaketa, personaiak landu, desberdinak, estiloak ere, asko, hor, entrenamendu asko da borratzen. Agian pentsatzen dugu ez improvisazioa dela ateratzen dena, baina orain zuk diozuna Bai, hori da. entrenatzen da, lantzen da. Bai, ze bestela kaos bat da, hori. Dena kasten gara, dena dago, pauta argi batzuekin kontrolik ez galtzeko, hor badago. Eta kontrola galtzen bada, guk nahi dugulako da. Baina beti izango duzu ez, agian helbururen bat, ala mezuren bat, ala zer den ez, transmititu nahi duguna. Bai, hori da improvisaketaren gaiaren arabera. Badaude, gero improvisaketa barruan badaude tipo asko, ez, mota asko.
Orduan komedia aldetik faten bagara, edo historia bat kontatu nahi badugu, adibidez pauta horiek bilatzeko, edo bide hori pixkat argitzeko, igual ikusleari galdetzen diogu, ez? Nor naiz ni? Eta nondik nator, eta zein naiz, eta Orduan ere parte hartzailea da. Bai. Eta zer erlazio dauka berak nirekin, eta zer tal, eta horrekin, pum, bagoaz. Oso interesgarria diru. Bai, orduan ikuslea ere gelditzen da, jostailu batek bezala, ez? Nire jostailua... Eta kontutan hartzen zaiola, ez? Hori da. Berak dioena. Berak dioena hor dago, islagatuta. Zuentzat zailagoa izango da, orduan improvisazioa obra normal bat, baina? Bai, obra normal bat egiten duzunean beste lan bat da. Bai, garbitasuna oso, karo, ensaio asko daudenean prestatzeko, hau improvisaketa izan da freskoago, ez? Baina zuk antzezlan bat egiten duzunean, adibidez ni antzerki fisiko asko egiten dut, garbitasuna, ensaioak eta ensaioa garbitzeko beste lan mota bat da. Bi lan mota desberdin. Eta uda honetan ze badituzu ensaio asko? Bakoitzak bere gauzekin edo improvisorekin. Improvisorekin. Ibili gara, bai. Batzez ere egiten dugu funtzio bat daukagunean gertu, horazten gara, pixkat, prestatzen nola egingo dugun. Zeintzuk izango diren jolasak, nondik nora joango den, eta hori ensaiatzen hasten gara. Kontutan izan da, hori da, lehengo entrenamendua aukita, hori entzun, ikusi, tal, hau, gaia, iniziatiba ez dakiz zer, eta hori argi izan da, nola prestatuko dugu ikuskizun hau. Eta, biharrez, adibidez, saio bat duzue Orreagan? Bai, hori da, Orreagan, bai. Eta hor, adibidez, nola prestatzen duzue hori? Esaten dizuete, deitzen zaituztenean, esaten dizuete zeri buruz izan behar den, edo ze... Bai, hori hitz egiten, beraiekin hitz egin, ez, baluarteko pertsonekin, hau baluarteko iniziatiba bat da, hankak zeruan, Odeietan. Odeietan, hankak odeietan. Oinak odeietan da. Hankak odeietan. Eta, beraiei esker aurrera atera dugu hau, Orreagan egingo dugu, eta pixkat beraiekin izketan, ez, nola egin dezakegu hau, tal, hori pixkat Orreagako txokoak ere erakusteko, eta hauei bai, eszenatoki bat bezala bihurtzeko horiek, ez, egingo dugu improvisaketa 3 toki desberdinetan, ikusleak ere mugituko dira. Bai, mugituko dira tokiz toki, eta historiak joango dira, hemen hasiko dira, hemen jarrituko dute eta hemen bukatuko dira. Eta ze ikusle motarentzat edo dago pentsatua? Denentzat. Denentzat, zatozte denok. Gaina goizean izango da, ez? Bai. Ustut 11:30 okerez banago? Hori da, bai. Eta adibidez, sarrerak eskuratu behar dira, ala erreserbatu behar da, edo... Interneten erosi daitezke. Orain, sarea ez dakit nola den, orrialdea, internet, baina... Oinako deietan izango da, ez? Izango da, bai. Han bilatu ezkero aterako da, baina interneten eskuratu daitezke, eta, hori. Eta zer aurkituko du, ara joaten denak? Ara joaten denak, improvisak eta aktore batzuk ondo pasatzen, eta dena ematen, eta Orreagako txokoak ikusiko ditu, eta ziur ondo pasako duela. Programa edo, oinako deietan, ez dakit zer den programa bat edo proiektu bat edo ez, honek pixkat ere helburu bezala du ez, Nafarroako txoko desberdinak edo berezi garrantzitsuenak ez, erakustea nolabait, eta artearekin lotzea ere. Hori da, gutaz aparte ere badaude proiektu gehiago, improviso aparte badaude beste proiektu batzuk, antzerkia, dantza, eta badenak kalitate honekoak eta txoko guztietan. Horrek ere berezia egingo dugu, ez? Eszenatokia, halako herriak edo tokiak izateak ere berezitasun bat gehituko dio, ez? Eta balorea eman agian. Hori da. Gainera polita da, ez? Eszenatoki batetik atera, eta txoko batean antzerkia egin daiteke da, edo artea egin daitekela ikustea, ez? Edo zein tokitan egin daiteke. Gainera aurtengoa 2. edizioa da, ez? Eta uste dut, hasi zela pixkat, pandemiaren kontu honekin, ez? Nolabait arte eszenikoak laguntzeko helburuarekin, ez? Hori da. Zuek nola baloratzen duzu, ez? Eskertzen dugu, asko eskertzen dugu, proiektu hauek egotea, ez?
ze azkenean, egoera gogorra izan da denontzat. Eta beno, aukera hau izatea, gainera nik uste dut ideia oso polita dela. Hori, gainera igual hain eskura ez daukan norbaitek ikusi dezake, ikuskizun bat. Orduan niretzat oso iniziatiba polita da. Gu oso eskertuta sentitzen gara. Horrela esaten da, eskertuta sentitzen gara. Bueno, orduan honek bultzada bat, suposatzen du pixkat zuen sektorearentzat. Bai, hori da, bai. Ekintza guzti hauek beti dira eskertzekoak, ze azkenean guk ere, hori, salmenta lanak egin behar ditugu, zuzendaritza, dramaturgia, dena. Orduan, norbaitek esaten dizunean, txoko hau daukazu, aurrera. Laguntza. Jazta, bai, oso ondo. Eta momentu hauetan, nola ikusten duzu egoera? Egoera? Pandemiarekin eta hori? Bai. Bagoaz, poliki kostatzen da oraindik. Bai, imaginatzen. Nafarroatik kanpo ere mugitzen garenean eta horrela. Oraindik falta da horre... Zer falta da? Bai, pixkat hori estabilizatzea dena pixkat. Eta nik uste dut, espero dut 2022an ja, normaltasunetik gertuago egotea. Baina adibidez zuek, deitzen zaituzte ez, horrela obrak edo antzezlanak egiteko eta gutxi gora bera normal, esan nahi dute, ala beste uda batean ez gehiagotan deitzen zaituzte, aktuazio gehiago ematen dituzue? Osea, normal esan nahi duzu? Pandemia baino lehenagorekin konparatuz. Orain konparatuta, orain egiten dugun lana konparatuta. Bueno, a ber, gure lana beti da, bai, baina, a ber, nik uda honetan, ikusi dudana da, kalean asko egiten ari dela, orduan egiten ditugun lanak, daude bideratuta kalean egiteko, kontzertuak edo antzerkia, edo tal dena dago bideratuta kalean egiteko, zean segurtasun gehiago dago, eta alde hortatik lana atera da. Orduan, generalean udan beti izaten da kalean, hori ere egia da. Eta, nik nabaritu dut uda honetan gehiago aurreko udan baino. Hori bai. Aurrengoan gehiago orduan. Hori da, gora. Beti gora. Bai. Eta uste duzu nolabait aldatuko direla zenbait joera, adibidez ez, geroz eta gehiago egingo direla kalean eta... Hala gero azkenean... Ez dakit, niri ere eszenatoki asko gustatzen zait, han sortzen den magia hori oso polita da, ez? Eta argiak eta isiltasun hori, toki bereziak dira isiltasun askorekin, hori ere mantendu behar da. Agian gehiago kostatzen zaigu, ez? Joatea... Bai, kalean harrapatzen bazaitu, ez? Entzuten duzu, Bai, baina ez, antzerkia ere barrukoa defendatu behar da, hori oso berezia da. Eta horreagakoaz gain, baduzu beste dataren bat finkatuta? Bai, 21ean, Antsoainen. Eta ere kalean eta mugitzen, ala? Ni bertan ez naiz egongo, funtzio horretan ez naiz egongo, nik beste bat daukat. Orduan, beste aktore batzuk, gu horrela egiten dugu, ez? Lau gara beti, eta alduenak, ez? Egingo du. Orduan, 21ean, Antsoainen, ordua uste dut 8 edo 7 izango dela. Ni ez nagoenez, publizitate txarra egitzen egin ez. Seguru interneten bilatuz gero. Bai, hori da, Antsoainen egongo dira beraiek. Eta, momentuz zer nolako harrera ez, ari dira izaten zuen lan hau? Oraingoz oso ona. Bai, jendari asko gustatzen zaio, improvisaketa oso freskoa da, esan dudana, ez? Ondo pasatzen dute, ikusgarria iruditzen zaie ostara, nola okurritu zaizu edo nola? Ze ondo denak, ez? Ze konpentsatuta. Hori da gure lana, ez? Denak konpentsatuta egotea, energia berdinean, historiak hori denak batera, ez? Joatea. Hortik, ez? Horren alde, historiaren alde. Orduan, hori jendeari gustatzen zaio. Kapotik ikusita, ez? Ba, ez dute, baina hori ez duzu ensaiatu, historia hori ez egon pentsatuta. Ez, historia hori ez egon pentsatuta. Baina bai dagoela entrenatuta aurrekoa, ez? Denak batera joatea. Agian ez gaude, ez? Hain ohituratuta improvisazio edo lanak ikusten. Nafarroan ez dago asko. Nafarrotik kanpo badago,
badaude, gainera talde oso onak, eta nik ikusi izan ditut, Madrilen bizi izan naiz, 4 urte egon nintzen, eta han egiten da, desente egiten da, badago Los Jacintos toki bat, eta bertan asko egiten dute, badaude horretaz aparte, badaude toki asko, talde asko daude, eta niri asko gustatu izan zait beti, eta beti egin nahi izan dut hemen, ez? Horregatik... Horregatik animatu zara? Bai, animatu gara denon artean egin dugu, venga, guazen guztio batera. Eta, bai. Eta zergatik uste duzu hemen agian ez dela hainbeste egin edo... Egon zen saiakera bat orain dela urte asko, baina hor utzi zen, ez dakit. Horrean jendeari ez zion gehiagi atentzioa deitzen, ala... Bai, ez dakit. Edo ez geneuka momentu horretan formakuntza proposa, hau egiteko, edo ez zen momentua. Orain, badaukagun norbait, Carlos, pixkate argi daukana, profesionala dena, ez honetan, improvisaketan, profesionalago da, guk ere, aktore profesionalak, hori, pixkat teknika erakusten digu, eta horrekin aurrera goaz. Orduan ez, ikuslei gustatzen ari bazaie, bai, seguraski asko. geldituko da, ez? Eta geroz eta gehiago ikusiko ditugu halako obrak. Hori da, bai. Espero dugu. Eta, agian ez, inoiz improvisazioa ikusi ez duen norbait, nola animatuko zenuke ez, edo zer eskaintzen du honek, konbentzional batek? Bai, esango nioke, esperientzia divertigarri bat disfrutatu nahi badu, hau dela, eta gero harrituta geldituko dela, seguramente, claro, gure aktore errekurtso guztiak hor ateratzen ditugu topera. Abestu behar bali badugu, abestuko dugu, dantza egin behar bali badugu, dantzatuko dugu. Eta gainera badago hor adrenalina puntu hori, ez? Zer egingo du nirekideak, zer egingo du nik, nundi joango da hau. Batzuetan begira gelditzen gara eta ze demontere egingo dugu eta jendea hor dago itxaroten eta guestak iguz, nundik nora joango garen, eta batean txas aurkitzen dugu. Gauza horiek sortzen dute hori, ez? Adrenalina puntu hori interesgarria dela ere. Eta hori transmititzen da ere. Transmititzen da, jendea hor dago. Beren gaizki ateratzeko ere aukera gehiago egongo dira orduan. Bai, eta gaizki ateratzen bada, jolastu egin behar da. Eta erreskatatu alden bezala. Bai. Gertatu izan zaitzue halako horik eta... Bai, badago, antzerkian badago, zera, clown. Clown, payasoa, sudur gorria duena, bere pauta nagusia da, berak gauzak ongi egin nahi ditu, baina gaizki ateratzen zaizkio. Eta hori jolasten du. Eta hortan ikusten da, nola esaten da, ternura euskeraz? Goxotasun hori ez, ikusten da. Goxotasun hori ikusten da, eta hori improvisaketan ere gertatzen da. Eta improvisoz gain, ez? Aipatu duzu zuk ere zure beste konpainia bat duzula edo... Bai. Zertan aritzen zara? Hor gauden guztiok dauzkagu gero gure proiektuak, eta nire kasuan abeslaria naiz ere, badauka talde bat The Road, gitarrista batekin, orain ari garela udan topera horrekin. Bai, astelehenean ere ongo gara kontzertu batean Iruñan. Eta horretaz aparte, gero nik bakarrizketak egiten ditut. Nire proiektu pertsonala, bakarkakoa, bakarrizketak dira, umore fisikoa erabiltzen dut, trizikle, ilana hauek bezala, teatro antzerki, gorputz antzerkia, ez? Komedia ere, absurdua, eta farra egiteko modukoa, bai, erotuta nago. Ez dituzuna hasten gero gauza desberdinak eta... Bai, eta hori polita da. Bai, improvisaketan zaudenean eta hemengo zerbait, hemen ikasi duzun zerbait ateratzen denean, zure estiloa da, ez? Zure marka, eta hori polita da. Bakoitzak dauka bere marka, ez? Orduan lana ez duzu faltan izango, ez? Ez badalde batetatik bestetik, ala bestetik... Bai, hemen honetaz bizi nahi badugu, ibili bar gara tiki, toki guztietan. Abestu, bai, abesten dut. Bai, dantza, bai, antzerkia, bai, idatzi, ere, bai, dena. Aurrera. Kanpotik erresa dirudiez, baina gero... Bai, lana da, bai. Eszenatokian ikusten dena da euneko 10-15, ez dakit zenbat euneko den, baina atzetik badago beste euneko ez dakit zenbat.
dela lana, deitu, prestatu, Bueno, ensaiatu. orain, egoera guztiago eta gero gehiago baloratzen ditugu. Gauzak eta zuek egiten duzuen lana, ez? Agian jendeak gehiago eskertuko du, ez? Antzerkia egotea, kontzertu bat egotea. Bai, nik uste dut politena dela, hori, norbait etortzen denean, ez? Eta esaten, ez nuen espero hau, edo ze pasada, edo zu bakarrik zer egin duzu, edo nola egin duzu hau, ez? Dene ikusi dut, ez? Batzuetan, eszenografia gabe, baina egan egin dut. Eraman didazu, zuk, ni joatea nahi zenuen tokira, ez? Joan nahi zurekin. Eta hori oso polita da, ez? Norbait harrituta gelditzen denean horrekin, lortu dugu. Hori da, futbolista bezala, ez? Futbolista gol bat sartzen dute, gu gaude hor buru belarri, abertzen bat gol sartzen ditugun egunero. Geroz eta gehiago, hobe. Ez dakit ez, agian ez dakit zerbait faltatu izan den, aipatzeko ez, bereziki etorri zara hori improvisazioari buruz, eta bihar horreagan duzuen lan honi buruz. Gero nahi duenak, hori, improviso teatro, badauka bere sare soziala, Instagramen, Facebooken, eta, guk ere badaukagu gurea, ni Xabier Artieda naiz, jarraitu nahi duenak, hor dauka. Improvisorekin beti obra desberdin bat, ez? Behin ikusita, gero... Hori da, beti improvisorekin, zerbait freskoa, berria, eta ikusgarria. Ikusi beharreko orduan. Hori da. Ezin galdu. Hori da. Mila esker orduan. Zuei. Etortzeagatik eta primeran joan daia guztia. Bai, mila esker zuei, eta ikusiko gara. Hori da. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta asteburu ona pasa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.